Goizian goiz jekin, lanea jun, jornada kontinua egin. Etxea etorri, bazkaia prepatu, umeak estraeskolarreta eman. Gero, etxea jun. Afarilegia egin, ontzik garbitu. Umeak oheratu. Eta horrengo gunean martxa beha. Hau estresa. Hoi bizitza gorra, uri. Horregatik, parteka gure burua mimatzea oso garrantzitsua da. Eguneroko kezkak alde batea utzi, eta norberari denbora pixka dedikatzea. Eta horretarako oso garrantzitsua da, seme-alabak aiton amonen etxean uztea, eta disfrutatu. Bainuetxeak erlaxazioaren paradigma dira. Baina familia giroan erlaxatzeko hoberena perretxikota jutea da. Eta gainera, bainuetxeak ez bezala, debalde da, doain, eta oso entretenitua. Gaurkoan, aurtitzera gerturatuko gara perretxikutan aritzeko. Malerreka Nafar eskualdeko auzo elegante eta politera. Non bertako patxada eta lasaitasunak txoko guztiak zipristintzen dituen. Adios! Akabo lasaitasuna! Bale! Bale! Kaixo, kepa, zen mauz? Ongi. Egunon? Zuek? Hauekin etzara aspertuko, Zokin ez. Kusi duzu ze velozien ibiltz diren. Aizue, gustoko alduzue perretxikoetara joatea? Perretxikotara ez, onjotara. Bale, barkatu, Kepa, afizioa nondik datorki hauei? Bueno, pues guri ikusiz, itxian guri ikusten digute, onjuetara joaten gaela eta kartzen dugula eta bi haurek ere ikusi eta joaten dira gurekin batzutan. Eta zuri, nondik datorkizu? Uratxoak mantziten, bi haurek ere hori, tokiak erakutsi eta gauzak eta beti politia da, arras politia da harrapatzi onjua. Beraz, familia osoa da perretxiko zalea? Bai, familia osoa, bai. Bueno, ezagutuko alditu gurasoak. Bai, venga, bazen. Aquí. Zertzue. Egunon, Teresita. Hola, egunon. Egunon, Inaxio. Hola, baitzure. Zuek zarete kepari onjo bila joateko afizioa sartu diozutenak, ezta? Berari gustatu aztion, Ni afizinatu azu herrian zaten itzen, eta hau mutiuko eskorpun gatun zen gureken, honizta mihar ez tegoten zen. Inaxio, eta zuei afizioa nondik datorkizue? Atxatek. Eta gero, neskatxarronek ingaintu zen, etorri ginen hona, itxunera bizitzera. Eta neko anaiazun izu herrizko afizioa. Inaxio, normalean zenbat ontxo biltze dituzue? 1 kilo, 2 kilo, 1 kilo. Hainbesterako ez da izango motel. 1 kilo, bai, izinik abez, 2 biaketa egiten. Eta atzo adibidez, zenbat kilo bildu zenituen? 10 kilo. Ez dizu sinisten. Ez zera, nahi txuzu ikusi? Bai, noski? Bazen bada. Hoi ikusi beharra da? Wow! Baina, hau ontxo festa! Inaxio, hau dena etzenuen atzo bilduko ez da? Hoi, eta pixko geixo ere bai, denak atzo. Benetan? Eta nola egin zenuen hau dena ekartzeko? Pues lehenbiziko kotxira todoterreno eraminitugun, nik initu niru viaje, tandrik bat. Eta gero, Land Roverren ungi paratu, etxera ekarri. Ez aldezu hobe kamioi bate ostea? Jo, Inaxio, zelango suertea, zelango perretxikiru hona zara. Perretxikiru bakarrik ez. Dekuzu basoan ibilteko moduko gorputze, Eta gero Teresitape lagundu ganera. Ara, gaur ere abisatu gabe sartu zaizkigu gure perretxikolari komentaristak. Astondo atarrak,
Hirukote, ikusi alduzuen noizbait olako ontxopila. Ni neuk egi esan da horren beste onjo batera, bai, ordiziako ferien inoz ikusio daz. Ostentxean ez da sekule ikusi. Ikusi bai, nik horren beste hartu ez. Baina ongoan nik kantideak hartuten habe. Droge moduen, piko duzu bai, piketan zara eta gero haintxe. Horrezteko esperientzian dirikuk, Drogan. Gero, hai politek ikusi urduen, dios. Ba hori seguramente joango da. Horri patzean guzturo edo posago, bodara baino. Ba, eta tabernara. Hori jentzea entzun diako. Egun beten goi hongo gara Inazio eta Teresita gana perretxiko etxaten. Edo hongo gope gaztai edo zeo zer. Kepa, eta familian zein da onjo gehien biltzen dituena? Familien ondo gehiena, koñata. Ainhoa da. Eta Ainhoa nun dago? Mendian? Ze menditan? Mendaurrin. Jungo gara? Venga, bazen, bai. Mendaur mendia paraje ederra izateaz gain, Malerreka eta Bortzirietako paisaiaz disfrutatzeko ikustoki ezin hobea da. Baina garrantzitsuena hauxe da. Bertako baso eta urtegi inguruak mota askotako perretxikoen bizilekua dela. Eskukin, aio! Familiakide bakoitza bere saskiarekin, baita umeak ere. Hau zuria. Espektatibak altu daude. Hau irudi politia. Venga, poliki, Hiru belaunaldi, bat eta bestearen atzetik perretxiko bila. Bitu, venga, torri, hor dago Ainhoa eta. Topatu dugu falta zitzaigun familiako kidea. Seguro betxulo onjua. Ea. Ze? Arratu dut, majo. Egunon, zu izango zara Ainhoa, ezta? Bai, ni naiz, ni. Ainhoa famatua. Bai, Hartu duzu zerbait? bastante majo arratu, bastante zare majoa. Ea, erakutsi? Mira, Ara, hori guztia gaur goizean? bai, gaurko dire, bai, gaur goizkok. Eta non bilatu dituzu? Hori ja, niretzat gelditzen dire. Bai, Ez dituzu zure txokoak konpartitzen, ala? Ez, semikinta bai mino, ja, gehienokin. Familiako beste inorrekin eraz? Ez, bakotxa beraldetik ibiltzen da. Konprobatuko dut. Aizu hoian, erakutsiko dizkidazu amatxoren txokoak? Ez. Ez? Matxinek errango dio. Matxinek ez daki, nezuk ez dakizu nire tokiak. Bai, bat, bi, bai. Kepa, zuk ere badituzu zure leku sekretuak? Bai, denak baditugu bere tokiak. Gero igual sartzen da norbait ere baina. Eta emazteari ez dizkiozu inoiz esaten? Behin esanien tokirik gobena, eta emaztea, koñata da, bere aizpa eta berek segiden kontatu zion, eta gero, ja, se jodio tokirik gobena. Ara, ba, haze faena? Nio emazteari bai esaten diot. Hobe ez esatea inorri orduan. Ez, onjo tokik ez. Nik esan niten ziet, bai guzurre. Ezke, horren non hartu zak, horren non didakazak, hori preguntan dugune, hori preguntan dugune persona da ignorante bat. Zer guzurren zuteko, zetako pregunta guztatu nire gauzu bat. Beitu, Kepak, ondo beharrez gitxakoak Andreari izan dutzo, eta Andreak aiztiari. Ezke Andrak, ez dekulekuri barruen. Zuge bai uzan zeure kotetxoa. Ikusi muzu beste bat, ostera, minimoten dugu, Bueno, ba ea familia ontako kideek euren txokoak gurekin konpartitzen dituzten. Bilaketa hasi da. Ai, hemen bat, onjo bat. Ze susto! Venga, ber, guazen. Garrasi horrekin onjoak ona behar du izan? Polik erraptu gabe hankakin. Ea ikus dezagun? Ba oso handia ez da. Teresita, ze aurkitu duzu? Onjo bat. Beito. Erra, ze polita. Bueno, txikia da. Txikia. Haundirik ez dago, Ta jateko ona alda. aitzona. Ze perretxiko da? Boletuz. Perretxiko zalei begiak handitu egiten zaizkie ontxo beltza aurkitzen duten aldiro. Udazkeneko ontxo zuriarekin batera, hau da ontxorik estimatuena. Eta ez soilik perretxiko zaleentzat, baita sukaldarientzat ere. Zapore goxoa eta usain atsegina. Hoiek ontxo beltzaren ezaugarriak. Udan eta udazkenean aurkitu ditzakegu, hosto zabalen basoetan. Jazta, Lehenengo ontxo hartu duzu? lehenengoa. Saskira! Jarrai dezagun bilatzen. Teresita, makila, haze burua.
Arrautu, ze onju. Zer deua? Venga. A ver, Matxina, a ver, arrautzutzu. A ver, arrautzutzu. Bakarra maten min, Aupa, mutilak! Kaso hankaki! Kaso! Sousa mona, hoi karakterra. Lasai, Matxina, a ver, polliki, polliki. Oso ongi. Gustoa ematen du generazio berriak perretxikutan ikusteak. Okai direia, xuritzen dena, A ber, oian, erakutsi mesedez? Jaten alduzu zuk hori? Ez, Ez dituzu gustuko? ez, Ez da revueltoan ere? ez, Eta kroketetan? ez, Bale. Baina biltzea eta garbitzea bai. bai. Espeto, Matxina, guainik Matxina. Ze txintxo dauden. Seguru eskolan ez daudela horrela. Ya está. Ze majo ipurdi garbituta dena. Ya está. Importante izaten da bai txikitatik ipurdia ondo garbitzen ikastea. Xeskia. Iepa! Bira hor gorringo, kepa. Gorringoak? Bai, hiru gorringo. Bai, Ondo ez da? ba, nio, takite, Nola ba? Gorringoa da, ez da? Bai, gorringoa, baina ongi dekitzuko dire eta... Hartuko dugu, ez? Nola ez ez? Gorringoa dela? Guk onju bakar hartzen dugu. Normalin perretxiko gorringo gutorik ez du kostumbririk hartzeko. Hainbeste ordu basoan pasa eta gero, ontjoekin bagarri bueltatzen zarete etxera? Bai, alitzen dugu guk. Ez dugu bertzerik Bai. hartzen. Ba, pena ematen du hor ustea gorringoa? Gorringoak, bai. Nahiko garbia diri, mino behitxo onduen zer duten. Ai ba, amanita muskaria. Hori gizti oso katolikok eta ok ere ez, fuera. Bazpare. Onjuok eta listo. Bai, baina egia esaten badizuet, neri pena ematen dit. Gorringoa topatu eta aurrustea, Nahiko onju arrautzen dugu ere bai, nik uste dut. Ez da horregati den, do irautzi digutelako gola, minon. alegia, ontjoekin bakarrik zuek zuen kupoa bete egiten duzuela. Nik uste baiet. Bai, ez dugu behinenez, ez digute behinenez erakutsi bestia hartzera eta hartzen dugu onjo beltza eta listo. Benetan hemen utziko dugula? Bai. Bai. Venga. Alaba, segi ontjo bila. Venga, bazen, venga. Afizio bitxia, soilik ontjoak hartzearena, ez da hiro? Afezinue baino gehiago esango nuke pasinue. Txikitan hasi ja mendira abiatzera perretxiko batzen. Baina ohitura desberdin bi. Honek ongu bakarrik harrapetan dabez. Nik ostera ongu bota iten dituen eta urretxak eta gibel urdinek bakarrik hartzen abesan. Dana dala konturatu baseie gauza bat bardine dukogu. Hizkuntza, lingua navarroru. Ai, hiro eta bere hirokeriak. Ainoa eta Kepa utzi eta goazen veteranoekin hitz egitera. Animo bikote! Bo. Malda dago, malda. Baina malda hau zuek askotan igoko zenuten, ezta? A ver. Noiz nahi. Ataparrak lotuta. Nio, bakarri konjo denborin. Bikote, zenbat urte daramatzazue elkarrekin? 50. Zortzi. Ui, Eskonduri 8. Bide de noviazno. Eta ontxoak biltzera beti joaten zarete batera? Segun ze onjo klase bai. Inaxio! Beti Ni gehigo ibili da gizona. Teresita, senarra ezagutu aurretik zu joaten zinen perretxekotara? Bai, hemen bai, txikitik. Gurasoekin? Izeba bat bagino nintxian, eta joaten ginen saskiondi bat hartu, arropana, Ara? eta bi aldetik hartu, mendira. Han arrautzen gintun xuriak, onjo xuriak. Claro, detergentearekin nahaztuko zen. Ez dakit. Ze suertea senarra ere ontxozale izatea, ezta? Bai, bueno, orduan igual ez ginen komentatuko ere onjoz, bino. Txarra izango da batari uste beste, ja hori de txarragoa. Bai, hori ziten da txarragoa. Claro, hori Biri txarragoa. guztetan behiak ibitu, nobiotan bitu hori behin bialitik berba. Perretxikotan joate guztetan jatzu. Juerga. Zikeran, para egoteko filin egon daiten perretxikotan joate. Perretxiko batzean ezkondur duenak kantzot izaz. Bai, jakin zikeran, guztetan baiako. Ez bi bat direz, da gaur ni banoa eta zuetzean parosatez, da beste joan guru bat dauk. Ez edo gizona joan eta Andrea sarratu perretxikotan Hori doalako ba. sarriten pasetan da. Bai. Da horri biri, Teresitari eta Inaziori biri guztetan baiakie, bitu ze derto joango diren. Teresita, ondo hasi duzuzuk eguna, aurkitu duzu ontxo bat? Bai, bat bakarra. Aber erakutsi? Nio, bat bakarra.
Horrelako txikiak hartzen dituzu normalean? Bai, txikiuk ere bai. Honek dena. Zuk baita, Inesio? Nik ez. Zergatik ez? Txikiak handik 2-1 joan, izaten dira ondiak. Guain da peligrua gure gazte demoran etzen ibiltzen jenderik, onjo bila. Eta guain, Guain zuk utzi txiki ura, teldu dire bidadiru ondotik eta garbitzen dute. frantzez, Zuk Teresita Bazpare arroparen saskira, ezta? Bai. Bikote zuek nola ezagutu zineten? hau lanara joan San Fermintan, kasinura, tengaintxo, Nola? errantzien bazitxula, ez da izat etorrete jauzera. Dena gezurra. Terrenuk eta behiak eta omen gintxun alerraten du berak. Eta ontxo zuriak besterik ez zituen. Bueno, bikote, saski hauek bete egin beharko ditugu, ezta? Bai. Venga! Gaian gero gaina. Apetito falta ez daukago. Hala pues. Eta veteranoetatik hasi berrietara. Ea nola moldatzen diren. Ui, begitxo. Ara, ze ontxo puska. Oiki, oian, hemen zaren dire, bat arrautu dugu, osake onduan gehiago zaten dire, kustutzu? Bai, hala izaten da. Osake, espeto, nik hartu horret handi hau. Bale? Hori da, talde lanean. Kepa, ze ontxo da hori? Hau onjo txuria. Aritza menikanoko onjo txuria, bai. Eta jateko ze moduzko da? Erraten dutenaz, oberena. Ze polita, Bai, Kepa, oso politia. Behar bada, udako ontxo zuria ez da ontxo beltza eta udazkeneko ontxo zuria bezain goxoa. Baina oso kalitate honeko perretxikoa da. Txapel guztia eta hanka kolore berekoa du, marroi argikoa. Maiatza eta iraila bitartean sortzen da, pagadietan eta gaztainondoetan batez ere. Jateko, primerako ontxoa da. Jendasko ibili da, baina betira utzitzen behitira onjuak. Tak, holexe. Behitu, Lasai, espeto. Kontu zumeak. Bai. Zapaldu gabe. Zapaldu gabe. Kaso, oian. Nabalakin kaso, Kaso! Behitu emitza politak. Etorri mutilak, aitak beste bat aurkitu duela. Behitu, hau norbaitek indu deskuidun jo eta erori da. Eta behitu, hau da onjo beltza. Hau da xuri eta hau da beltza. Matxin, zer da hori? Onjua. Beltza ala zuria? Oso ondo. Egia esan, ume batek ere badaki ontxo zuria eta ontxo beltza bereizten. Baina berizketa hori ez da hain sinplea. Iro, emaizkiguzu mesedez oinarrizko argibide batzuk. Hemen daukaguz lau ongo klase desberdinek. Jente askok desberdintzen ez dakizenak. Laureti okela xuridunek da horregaitik die hain estimatuek perretxikolari guztien artien. Lehenengo hartuko duguaz, baltzak deitzen jakina. Hau da, ongo baltza, boletuz aereus, da hau da, kaskabaltza, boletuz pinikola. Hau, ostozabaletan bakarrik hasten da, hau da, aristietan eta pagodizetan, da hau hasten da, pagodizetan eta pinudizetan. Beste bizetie, ongo zurizek. Hau da, boletuz estibaliz reticulatuz, hau da, udako ongo zurize, da hau neure eskerreku da, udazkeneko ongo zurize, boletuz eduliz. Hau, ostozabaletan bakarrik hasten da, pagodizetan da aristietan, da hau hasten da aristietan, pagodizetan eta koniferetan, pinudizetan. Hau hasten da eroselekuten. Munduko ongorik famatuena bereu da, boletuz eduliz, udazkeneko ongo zurize. Bueno, nik behintzat argiago ikusten dut diferentzia. Baina kaleko jendeak, aldaki boletuzak bereizten. Konproba dezagun. Bueno, Isak, kaixo? Kaixo? Kutaltzea perretxiko da. Gutxi, Gutxi, nahi aina ez. Ze bilizea, Nordic, nola da? Nordic walking. How's your name? Andre. Andre. Andre, okay. Angel May. May. Me, Angel May. Jakingo altzen nuke esaten ze perretxiko klase dago. Hau unto betza eta unto txurita. Oso ondo. Beltza hau izango da. Eta beste hau zer da? Kafe con leche, kapes ni. Daltonikoa naiz. Daltonikoa baita zer. Egi. Daltonikoa altzea? Where are you from? Sweden. Sweden? Yeah. Sweden 12 points, Eurovision, Gu normalian zate honik, onto beltza. Bai, baina beraien artean desberdintasuna dago. Bata da ontxo beltza, eta bestea da kaska beltza. Zein da zein? What is the name of the ontxo beltzers?
Hande, ontsa txuriz, asmatu batzen nuke zein dantzei. Esango nuke kaskabeltza hau dela. Eta hau? Eta hau? Bestea. Osondo! Ez daka idieike. Disimulatzen nahi da. Eta hauek zer dira? Bordelez. Bordelez? Hauek dira? Hauek onto zuriak. Ontsa zuriak. Ni deitzen dira. Ontsa zuriak, bai, baina hemen ere desberdintasuna dago. Bata da ontsa zuria eta bestea da udako ontsa zuria. Hau izango da onjo beltza. Ondo! Jode, hazi txurroa. Zein da zein? Nik esango nuke hau eduliz dela. Hau eduliz dela? Bai. Ba ez! Hau da Estibaliz eta bestia da eduliz. Which boletus is there? O sea, I think, bueno, Mazen, Nordic Walking. Hori da, gehiago ikastea, Venga ba, aio. Ondo segi. Aio. Chiquitita, Apa. Hi, okay, Sweden. Hey, see you later. Okay, honek etzakat ideige. Suedian, ez da pertxikoik. Mendaur inguruan ordea, kiloka. Venga, batzen. Hala, imar ditugu bat zer den. Opiska eta pato. Aldegin aurretik pistak utzi gabe, ez? Pistak utzi gabe, hori da. Baten batek pentsa dezake krimen bat egon dela hemen. Mendian ibiltzen zabiltzalikean, ipurdi bat harrapatzen baduzu. Ipurdi bat? Betiro, sartzen dizu ilusioniko. Ba, bai, segun ze ipurdi ikusterakoan ilusio egiten du, bai. Koño, hemen badago bakarren bat, nera aurretik ibili da, bino utzitzen aldo bakarren bat. On jota eginen. Alegia, esperantza badagoela. Esperantza badago, eta beti harrapatzen da. Betiro. Hau lehia basoan daukazuena. Ez, hori dire taktikak. Taktikak? Zer gabiltza, perretxigutan ala xakean? Dena den kepa, oraindik hemen arrasto bat dago. Bueno, igual da. Nola, orain igual da? Onjun golpik ondina ja, aurtengo hemen behi honetan ja joana da. Lehenbiziko onjukinte izaten da lehi hori, txak. Gordeto, pistak, ez dakiz zer. Lehenbiziko onjukin, gero ja. Gero ja, ez da taktikarik behar. Venga, oazen. Venga! Kontuz matxin erori gabe. Lasai, Ai, zer den, umen energia, Bitu, ez da ikusten ere, Kosten duzu ostukintaz onjua nola gordeatzen den. Kamuflatutako onjoa dugu. Opa! Eta txapela osto batekin estalia. Bitu ze polita. Dozuki marzo matxin, polliki, zareto kusi. Hau patxiki. Vale. Listo matxin, listo, bestela kirten guztiak enduko diozu. Venga matxin, sartu nabala. Kepa, zergatik dara mazu labona saskira lotuta? Lapurrak da bitza, ala? Kio, pues ni mutiko kotxkorren itzeligen. Nik ikin ditu nabala guztiek galdu. Ara. Pues neratxak, entziten hola patu. Orduan, onjo bila joatekin patzen un galtza klase bat, eta lotzen ditun emin. Eta hau hain ja matxinen dago. Aitak zuri erakutsi, eta zuk semeari orduan. Bai, eta berak nola ez dauken jauzerez, pues zareton ja patzen zut ez duzu galtzen nabala. Oso gomendio ona da hori. Bai. Nik ere beti galtzen dut. Venga, biato, nik arrautu guaintxe bat, Osake, abertzak arrautzen duzen beste bakarman. Kepa, joan aurretik, arrastoak. Bai, tapat horret jugo. Ez utzi ipurdia biztan. Matxin hori zukin behar duzu, Ikusi ondo aitak nola egiten duen. Vale, ez da kasoik. Hor ez da onjorik atera. Nik bintzat ez dut ez zer ikusi. Venga. Ai, zapatila hori. Venga, gu segitzen dugu ian, bale? Ze gertatu zaizu oian? Ate dit zapatilla. Ondo lotu, Bai. Beste koapilo bat. Holaxe. Venga, torri. Greskoa. Oian, beste lokarria ere solte daukazu. Bira, matxin, hortxe bat dire onjo pare bat. Aber ikusten zu. Ea. Begitxo. Txiki-txikia daude. Txikiak izango dira bai, zenik ez ditut ikusten. Bitxo. Ikusten zu? Nik ez? Ai, zuk hartu bartzuzu da nik. Edo nik? Bat ez, badode bi. Aber, begitxo ongi. Orain bai. Ainoa, ez zegoen erraz ikusteko, Ez, nahiko bizta honatela, ez dakit alustu den pinen.
Urteekin garatu duzu? Bai, nik uste baiet, hainbertzi ibili, azkenin konsegitzen zula bista gero eta hobia izatia. Benga ba, hartuko ditugu? Hartu maitin. Ainhoa, bistaz gain zein da sekretua? Pues, ibili, azkenin topatzu duzu, zakit. Alegia, pazientzia. Bai, ibili eta igual ez duzu deus, eta segi, eta, bueno. Isidro, zuri gauza bera gertatzen zaizu? Ba, iguale, basoan ibiltetzara bai. Da, nik biztia txartu ez dugu, baina ez dugu etola, da, basoan joan, da bizto hona dekinak. Iguale, juntaute, bezabez. Da nik... Bai, hori xeran ni pentsetan do bere esku aukitia. Bera etorri begire, bera. Bai, batera joan da igual zuk ikusi te besteak ikusi ez. Bai. Albada beti gora, bezalaien ez, bai, ostantzean albada beti gora. Da eguzki bada eguzkire lepoa. Arrutxegetako hori, vista larga, paso corto y mala intención. Lehenago ez da izuzera. Da gero hori, pertsikotako hori jeio, hori aukinin behar da, danok ez dugu balio, ez que gauzi guztitara gomen, danok ez dugu balio. Ba, familia honek behintzat ontxotara joateko balio du. Ito, ikusten zuen? Ez? Hemen onjua. Non, pistan? Orain bai. Eta ni pistari begira. Inaxio, zer da hori? Behi onjua. Eta jateko ona alda hori? Hau txarra. Bai? Zergatik? Hau venenosoa da. Venenosoa? Hau paratu lehen zilarrezko durua, eta beltze paratzen zen. Gaur egun euroekin auskalo. Bai. Eta hartuko duzu? Bai? Andrik igual ino milagron bat edo. Milagroren bat? Aizu Inaxio, ez da izango emaztea pozoitzeko, ez da? Gargara ez da pozoitzeko. Ez emaztea eta ez inor. Behi onjoa edo onjoan kazorrotza ez baita pozointxua. Jateko ona da, baina adituek diote hobedela oina ez jatea. Gaztetan txapela bildua baldin badu ere, heldua ala txapela zabalduz doa eta 18 zentimetroko diametroa ere hartu dezake hankazorrotzaren txapelak. Udaberri bukaeran eta udazkena bitartean agertzen da hosto zabaletan, batez ere ariztietan. Ba entzun duzu Inaxio, behi onjoak saskira. Nahomen bertze bat. Hori aurrekoaren anaia da, ezta? Lehen guzik dire, hemen bertze bat. Hau behi onjo pila pista aldamenean. Ontxo horrek itzeingo balu, behi onjo euskaldun baten memoriak. Ikusten ari naiz. Baina Inaxio, zure memoriak nahi ditugu. Zure gazte denboratik gauzak asko aldatu aldira? Bai. Perretxikoetan ere bai? Bai. Zertan, kontatu? Jendik ez du hainbertze onjori jaten lehen bazala. Lehen itxeu ziten onjori jaten zen. Guan ja, plato de lujo. Bildu ordea bai, ezta? Hau nitzere ez, Nola ez ez? Gure hau zoguzien kenduzkero bi familie horrela... Inaxio, baina zuena bezalako bi familiekin nahikoa eta soberan. Baina, zer da gehien aldatu dena? Mendia. Mendia bera? Mendia bera. Hau ezala, moztutzen malitzeke mendiguzik. Eko zen onjua honiz egiko. Zikina aldago? Zikina ez, ahi zikina. Ba, pena bat. Eta zein da konponbidea, Inaxio? Makinekin garbitzu, eta plantazionekin. Iro, zuri ere galdetuko dizut. Zure ustez honek badauka konponbiderik? Ba, nire ustez bai. Luzerako izango litzeke, baina badauko konponbidea. Adibidez, herritarrak kirola egin nahi dabienien administrazioek zerretzen dau, kiroldotegizek. Orduen, administrazioek ikusten badau herritarrak perretxikotan eiti gure daula, ba enbideuna da urrungo belaunaldi jendako basuek gertatu. Da, pentseu bida, basuek ez diezela egurre ekoizteko bakarrik, baizik eta gentiek perretxikotan egin deizen be. Horretarako, administrazioek badaki zelako neurrizek hartu bidiezan. Ba, hartzen dituzten, hemendik deialdia egiten dugu. Inaxio, eta perretxikoek, aldute etorkizunik. Hori bai, beti izanen da. Gaztetan perretxiko gehiago jasotzen zenituen, ala gutxiago? Ego, jende gutxiago biltzen zen. Eta ondo ezagutzen zenituen? Hauniz klasifikatu hau itxusi duk, hau polita duk, hau zei zer. Ba, badakizu, perretxiko benetan itxusi bat badago. Uitelakotxe deitzen da. Ezagutzen duzu? Ideik ere. Entzunde ere ez, ezta? Uitelakotxea Mexiko aldean artoa parasitatzen duen perretxikoa da, eta uzta oso bat inbaditu dezake. Zoritxarra? Ez pentsa.
Uitlakotxeak hartuak berak baino onura gehiago ematen ditu eta. Bere itxura kaskarra izango da, baina osasunarentzat onuragarria den delikatesen bat omen da. Egun ematean probatu beharko. Dena den, uitlakotxea bezalako delikateseak probatzeko ez da Mexikora joan beharrik. Gaurkoan hartzakea etorri naiz, perretxeko batzu prepatzea Juan Marikin. Bueno, hartzak denok ezautzezue, oso ezaguna da, eta enaiz baina aurkezpenekin hasiko, Baina egia esan, aurkezpena egin den nahi gabe, beraz, hobena zer dan, barrua sartu, Juan Mari najun, eta beakin perretxeko batzu prestatu. Txara. Aupa! Juan Mari ezak! Zer muzau! Earki! Asko portu zen hau. Baita nirez. Eta ni etorri eta euskia. Euski ez, eitxun. Izarra eta euskia. Ez da besteik. Izarrak dira mugatu mundu guztie argitxu. Hoi da. Eta perretxikoa jango bagen itxu? Oain ikoi hau. Bega ba, guazen. Ikingoek, Bueno, erdi bana. Erdi bana. Erdi bana, Venga. Bueno. Don't waste my time. Bo, Juan Mari, zein behar dugu hemen? Zein behar dugu? Bueno, un txokin zozer. Un txokin zehozer? Un txoker, arrautzakin, eta beste gauzakin. Baina tortillak ez dugu ingo, ez? Ez. Tortilla nik ite txian. Ona, gainarikoik, Ni bastante ona. Bai, Ba, egun ematen ingo izut. Untuak nungoa dia? Nun hartutakoa dia? Ataungoak. Dios! Ataungo untuak. Bueno, aurrena, hau. Hoi ez da komeni, txapela. Trat. Ze estilo? Hau, platerea. Oin, platerea eta freitxu bizkat, aurrena. Bueno, Igor Zalakain. Igor Zalakain. Nik uste nun pintxean nin itzala. Bueno, Zalakain pintxe deitzean, No, ze mauz? Eleantea. Ondo alaiz. Segitze aldek, Manu Etxezortokin eta Pili Manterolakin eta eguerditan. Ondo. Aitzeiu. Hau laukita moztu da zu, Laukitan. Juan Mari ez dit esan laukitan behar nun egitan. Bai, ez dit esan. Zu ontxo zalea zea? Berretxeko zalea? Bai, kiarri. Baina bila juteko ere bai? Hartzeko ere bai? Bueno, lehen juten itzen nuain ez amazte. Eta Igor, zaliaiz? Bai, ni gustatzen zait. Bila jutea ere bai? Bai. Tarte tenean da gustatzen zait. Honek etzeko denbora asko baino. Onda, hemen txek. Ez dilek denboi guzten eta ez dilek guzten, Juan Mari? Zailo, gaur kasu. Hemen Carlos Arguiñano badeo, Beka. Agopa. Juan Mari? Aurretik lanian haitxu geha. Bai, pentsatzet. Gure bai, hau dena prepatzeko eta, Esan behar dena prepatzen eta lanen, haitxu geha. Hombre. No, ze uste, hau dena improvisatu dela. Bueno, prestatu arrautz bat. Eta arrautzoi aurretikan egin da denbora luze. Gutxo berara 21 minututan egin da arrautz hori. Baina ze guretan, egosita edo? Guretan egosita, 75 gradutan. Horretarako tramankulo berezi bat dugu. Eta horrek permititzen ikuduna da, 21 minutuz ur hori 75 gradutan edukitzea. 75 gradutan. Eskerra, Juan Mari, atento daun. Ze ja aztuta itzan. Aztuta eta Juan Mari. Eskerra, bate bat. Ondo, Juan Mari, ondo. Eta gero ditugu prozesu ezberdinak, ez? Bata, oraintxe bertan, naiz eta untxo garaia da, nire baita garaia da, piperra. Hemen Herriberako, Nafarroako Ze goxua piperra? Ni amorratu naiz. Nire bai. Pikillo. Askotan txuleta bezin hobiak izan. Bai, askotan bai. Eta askotan, denetan. Beti lehorratzeok. Bai, eta gaina beti goatzen naiz Juan Mari haituta, be plateri gustokona arrautza prejituk piparrak indiala. Bai, ez Juan Mari? Hoixe, bai. Inaiz, arritze, bain beste oso ondo do hemen itezuena baino. Gero, bi arrautz piparrak egin, hoi bezalako egiztago. Ez daula, nentzako bentzet, Eharra. Bueno, eta hor duze? Baita, gero prozesu ezberdinak. Hemen kalabazekin dugun krematxo bat. Kalabaza. Perrexila eta espinakekin egin dugun beste krematxo bat. Pikillo piparrakin egindako krema hori. Gero krema bera hori erabili dugu egiteko azala hori. Hau pikillo piper bat izango ditzake. Pikillo piper baten erdia da. Bai, Eta krema egiten dugu eta ondoren egiten dugu lehortzen dugu gutxorera 50 gradutan. Hau dena nola okurritu lehortu arte. Kalabaza
Peutatxo borobel batzuk, Bai. piperran oliba bera. Hau, zer da, nola da hau? Ze izen du honek? Naikena. Baina, bueno, ze. Ni ez naiz oso berdezalia. Oso no omen da jateko, baina... Aukeran... Aparte utziko da orduan. Hemen txerrianka batzuk. Txerriankak? Bai. Hode, txerri txiki xamarraz, Bai, hoi da. Txerria hundie, baina txikituta, Egosien ditugu eta gero zatitan moztu eta perjitxoen ditugu. Oso ondo. Hemen almendra, askotan almendra askok ezagutzen dugu bakarrik poltsetan etortzen da almendra. Almendra freskoa izaten da. Eta ura ere zatituta laminetan egin da, oso goxoa izaten da. Eta bakarrikan geldituko zaigu, platera prestatzen hastea. Venga ba! Ega! Latigo! Latigo, Juan Mari! Latigorik behar ez dutenak gure aurtitzeko familiako kideak dira. Antxe utzi ditugu ontxoak eta ontxoak biltzen. Familia, zemoz dijoa goiza? Ba, bastante polita. Ni uste nun gehiago arautu behar nugula bino. Baina me bertzatzi ustez beste toki batera. Abai, Da, enbaltzira, mendaurrera. Eta han badago ontxo desente? Atzo, seinale aitzonak arautu nitxun, eta polita han baut espentza gehiago arautukoa. Bale, oso ondo, guazen ba! Hauek ez dute aukerari galtzen perretxikoak bilatzeko. Hauek ez dire hona. Oiek baiarrak. Espero zutena baino gutxiago beldu dituzte. Baina otarra batzuk bete dituzte, Dirudienez ez dira honekin konformatuko. Ez hoixe. Bueno, familia, beste baso batera ekarri gaituzue. Hau zer da, aurrekoa baino hobea? Ba, ura ona eta aurre bai. Bain zuerti behar du, han arraututugu batzuk, hemen baina arrautu ikus beharrak ute diren. Tokia ona da. Bueno, tokia ona izango da. Baina perretxikularia espada ona, ez dira ondjoak kiloka hartzen, Bakarra materi galetuz kreo errantzute baietz. Baina izue, ikusten ari naiz saskiak kutsak dituzuela. Non daude orain arte bildutako ontjo guztiak? Kotxin, txitugu. Berriz gor arte betetzeko asmoa daukazue? Intentzio bai benpik. Ale ba, lanera, familia! Venga, baze. Begitxo ze polita, kusten zue? Hemen, Kusten zue? Begitxo ze polita dagoen. Kusten duzue? Ba bai, oso polita da. Begitxo ze polita. Pena ematen du jateak? Ze polita, Bai. Ikusi ze estampa polita. Umeak, baten aita, bestearen ama, etonamonak, familia osoa basoan perretxikotan. Kepa, aukeran perretxikotara basora familian, ezta? Bakarrik, bai. Bestela etortzen bazara bateri espetor dizula, bestela, be milioiotan bai, etortzen gara lagunakin edo lagunen batek ez dula hori, eta torri neekin, venga. Ja. Niri bakarrik gustatzen zigu. Baina, bueno, gaur familiakin etorri zara eta ondo ez da? Bai, arras politiak, bai. 3 belaunaldi batera gainera, pozik? Bai, noiz benka hola, bai. Bai, ez duzu oso konbentzituta esaten. Behar duzu pazientzia, porque, a ber, onjo bile etortzen bat zara, guri bezala gustatzen zigula onjo bile etortzea, aurrekin etortzen bat zara, ez duzu onjori garrapatzen. Arrontxiki dire, eta iken dire aspertu. Kepa, atxu ondo, orain ez gaitula inork entzuten. Hau lasaitasuna perretxikotan humorik gabe zabiltzanean, Bai, nahi duzun tokira juten zara, nahi duzun. Eta nahi duzu gauzat esatia. Bai, esan. Nik hola, onjuk harrapatzekin, hola, igual zare bat edo badauket, igual 3-4 kilo edo. Igual baditu nahikuk, eta ikin dutena da, ezagut horret beste toki hori. Ikus horret, hori, eta hola, joaten zara harrapatzen tokiak. Esploratzen. Aurrekin horikin, ezin duzu. Eta koñata horren ona da, baina ez dit behin esaten nun dagoen onjo horik, Ez. Lehia duzu zuen artean? Ez.
Bez. Ez? Oraingoan ere ez duzu oso konbentzituta esaten. Badakigu bera da kristoron jo biltzelia. Eta eta gaina lehi ez zeteko behar duzu. Bueno, saltxa pixka bat emateko. Ea nork harrapatzen dituen gehiago. Ez, mino, a ber, ez da zeinek harrapatu gehiago eta zeinek hori, da disfrutatu, mendiratu behar da disfrutatzera. Bai, hori egia da. Herrira bajatzen zara eta batek, harrapatutxut 15 kilo, harrapatutxut, esan barri, bueno, gustura geratu nahiz harrapatutxut onjo batzuk. Zuk ere esaten dituzu gezurrak noizbait? Nik gezurra bai. Gezurra bai, nik ez dut esaten zemat onjo harrapatuten. Ez, Gezurretan orduan? Itxeku badakite baino bestela, majo da harrapatu dugu eta listo. Eta hori zergatik? Porque jendia, a ber, inbidiozua gara, edo inbidiozuk dire, edo ez du jakin barrik nok zemat harrapatu duzun, eta, bez, da, hori, pues disfrutatzera. Bueno, bale. Hori da, lezinue, muskusune, kepa, hori da, hori. Hemen importantie ez da batak 15 kilo eta bestiek 20 kilo. Hemen importantie da, basora joen da zoriontzu izetie ongu batzen. Dana dela hemen Naparroan ondinokarren kiloka zabiltzate, baina Bizkaian aleka dabiz, atara kontuek. Baina arrazoia dekozu. Honena da zoriontzuek izetie ongu batzen. Hori deitzeitea, Iro. Jarrai dezagun ba zoriontzu, ontxotan. Hemen dira, badatoz, familiko harrapakari arriskutsuenak dira. Ontjoen amez gaiztoa. Arrastoa jarraituz. Hemen ere garbitzen ahitu da bakarran bat, ikusten zu? Bai. Nao bat, majua, ikusten zu? Akabo. Venga, bila, gero arrazua, etxonak ez dule biltzen, venga. Oso ondo, pakearen izenean beteranoak atzera pausoa eman du. Hala? Majoa gainera, bira? Bai da majoa, bai. Ainhoa, hori nola jango zenukezuk gustora? Nik hutsak, hola dago mazala. Baratxuri pixkoan hasita, hola. Eta zuk Inaxio? Jauzere. Ez, Ondua jauzere. Eta hainbeste bildu zertarako? Launek ere emateko, eta gustu eitiko. Eta ez dizupena ematen bildu eta ez jateak? Hainbeste gauza, ez dute penek ematen. Ba, ondo pentsatuta, arrazoi duzu. Bikote, etzarete batekin konformatuko, ezta? Ez. Ba, findu bizta? Ondo begiratu. Ikusi du. Ainhoa, zuk bizta hona daukazu, baina aitonak ere ez dauka txarra, Bai, zarra nagusi ezkenin. Inaxio, zuk duzu esperientzia gehien, zein da sekretua? Onju biltzeko? Bai. Hankak. Besteik ez? Beste jauzere. Bista ere beharko da, ezta? Onjua lehen aizena rautzen zen horbarna dena garbi-garbia, Eta orain nola egiten duzu bilatzeko? Guain, lehen otokitara ibile. Amigo, zure terrenoan. Bai. Hormengo mendi izautzen dut, honek ere izautuko du. Alegia, sekreturik onena da tokia ezagutzea. Tokia. Ba, demostratu etxean jokatzen ari zaretela. No, kaui, gusten zu, Ainhoa, gusten zu, zer den hemen? Bingo! Eta hori ondo eskutatuta zegoen. Bai, horrela, mendien, zokotan eta ustue biltzen denen. Horregatik egingo zein aina handia eskutatuta dagoelako. Zeu eskire bertzela, ardiek ere igual crash. Bai, ardiek eta zuek bezalako harrapakariek. Eta hor utziko duzu? Ez. Aurrera ba, orain ez lotxatu, Bueno, bada. Iepa! Hau da gauza. Burua jartzeko gogoa ematen du? Ainhoa, hortik zenbatek jango dute? Bueno, segun zenbateko apetitazun. Nik normalean apetitu handia. Hale. Ara, trofeoa Ainhoarentzat. Inaxio, ez zenuke hori gustora jango? Nik ez. Ez, itxura erra dakaba. Oiasko esterba nahi dut ere mino. Eta txargu izango da. Oiasko atxarra? Ainhoa, aukeran biak, ez da? Bai, hobe. Ea ba, jarrai dezala espedizioak.
azken ontxo honen tamainak ideia bat eman dit. Irira bueltatuko naiz. Tamainak ez omen du importa. Bueno, seguru? Eta perretxikoen kasuan, zaldu importa. Imaginatu, basora joan, eta holako trofeo ehar bat aurkitze deula. Ze poza sentitukoan, ez da? Eta zenbat pixatuko oteun, ontxo honek? Galdetuko aldiegu jendeari. Bai? Ea asmatzekoen. Perretxiko zalea? Bai, gustatzen zaizkit, bai. Eman ezkeo jan egiten dituzu. Bai. Baina bila jutezea? Ez. Bai. Ze irratia haitzen? Bai. Ze haitzen? Eskai gaztea? Gaztea ez. Galdera txiki bat inbizu. Venga, saia ez. Ez, tamainak importa aldu. Tamaina? Bai. Ba, bai. Bueno, segun zertaz, bai. Segun. Ez? Segun, a ver, nola segun? Beharra, Bai. Txura hona daka, ezta? Bai. Perretxikota juntzea? Hombre, hoxe bai. Askotan? Ba, askotan. A ver, Vicente, zenbat pixatzen dune? Kilo erdi bat. Kilo erdi bat? Bai. Seguru? Bai. Baina batzutan bai? Bueno, baina zenbat galdera egin behar. Ez. Zenbat gramo? 2 kilola. 2 kilo? Bai. Hainbeste? 380, bale, etxoin. 350. 350, eta zuk? Zenbat diozu? 200. 400. 400? Bale, etxoin, Zein dun behar dezu jakiteko zenbat pixatzen du? Venga, 410. 410 gramo? Seguru, ezta? Ez. Gaur, asmatu behar dezu. Hau. 300 gramos. 300. Zazpireun gramo? Bai, gozen. 100 gramo. Gutxio. Bai. 300 eta 20 gramo. ¡Ay! 600 gramo. Después he visto los cojones, macho. Los cojones. Después he visto los cojones, macho. Espero dut, kaioak eta kentzen hobea izatea, hau asmatzen baino. Aspaldi ez tezue olako erik euki eskuartean, ez da? 600 gramo! 2 kilo! Pikabea, favorez! 2 kilo? 600. Bara, Jose Manuel, 600 gramo pixatzen du! Zorionak! Jo! Jode, tortilla. Tortilla, raingo nuke honekin, Jo, garrontzak izango bagenitu. Bueno, isilbeko nez. Podologa, ez da? Bai, bueno, horri iten dela, bai. Kaio bat hor. Ba, etorri, bai. Oantxengo edu? Bai, orentxe, bai. Vale, venga. Ez dute eramango, ez da? Ez. Aizkideak, importante izaten da oinak ondo izatea. Bereziki basoan ontxobila gora eta bera ibili behar badugu. Ainoa dagontokin badire. Ta aurre gore badire. Bertze, aurre xiure bai duzu bertza darro moztuan. Korre, mutilak! Matxin, zer da hori? Onjua. Seguru zaude? Galdetu jozu izebari. Onjua. Onjua da, bai, seguro? Bai. Eta zuk hartuko duzu? Bai. Venga, Matxin, aurrera. Eskuki. Nahi dezunarekin. Tira fuerte. Naizuna bala matxindo hartzen zuela. Bai. Ai, umea eta labana, kombinazio txarra. Ainoa, zuk zen nahiago duzu, bakarrik etorri edo norbaitekin? Ni bakarrikan. Zuk ere, Bueno, baina familian etortzeak ere izango ditu bere abantailak, ez da? Bueno, aurre hola afizionez hartuko digu, ez? Baina, bueno. Bai, profesional itxura dauka Matxinek. Baina umei afizioa sartzea ez da ainerraza, ez da, Iro? Nahi baduzu umiek perretxikotan saletasun eukindegien, nik konbendio bat emongo zuet. Eraman zazuez perretxikotan basora
perretxiko asko dauenien. Holan ez dia aspertzen eta pikau iten dabe, da ensegida saletzen die. Ostera eruten bozuez perretxikotan perretxikorik ez dauenien, umiek aspertu iten die da urrungokoen esangutzue, ez doi izela perretxikotan. Orduen, eruen perretxikoet deusenien, da ikusiko zue zelan saletuko dien. Lagunak, hortxe duzue perretxikularitxoak sortzeko sekretua. Lagunduko izut? Honek ez du laguntzarik behar. Ontxo komunitateari abisua, kontu zibili. Etxai txiki berri bat atera zaizue. Ara, hemen ordea aspaldiko etxai bat. Teresita, begitxu zandia. A ber, kusi ze harraptuzun. Hola! Ateko dut? Espetu, hemendik imartiko bira. Oian, ikasi maixuen gandik. Hola, oain hartuzu bieskukin. A ber. Hola, irautzi gizonari. Barkatu gizona ez, mutila. Baina oso ontxo politia bai. Jango alduzu? Ez. Baina ez dituzu ontxoak ez da probatu ere egin nahi? Ez. Hau me oskorra. Ta zegin behar duzu ontxo horrekin? Ez dakit. Ba ni oso eskeronekoa naiz, Hementxe bertze bat behitxo. Eskerrik asko Teresita ze detalia. Espetu, nik hor ikus dut, Ui ama, Amona eta Biloben arteko lehia. Pero nik xuritxu. Bai, zu xuritxu. Utzio zu emakumia. Hauneria da. Teresita, hori erakutxo beraldiegu umei. Bakotxe beriak, Ez zara pikean hasiko umeekin, ez da? Ez, baina, hau ez da biltzen erekin dorire. Naiz harritzen. Normalean bakarrik joaten zala ontxotara. Bai, gustatzen zait bakarrik. Zuri ere bai, Haze familia. Bakotxa berak nahi du nahi du. Eta ez dio inori manbarrez erdiak, eta ez. Bertzela igual imarda erdi bana. Na, hori alda kontua, Teresita. Bueno, lau eramtomatxot, lau. Bertzela bi, eta bi. Ba bai, bi gehi bi lau. Edo beto esan da, lauken bi. Hori horrela da, Teresita. Baina izue, harrituta nago familian pasatzen ari garen egun politiaren ostean, denek esatean nahiago dutela basora bakarri joatea. Ba, neube ados nau. Neube guztoren bakarrik ebiltzen az perretxikotan basuen. Da gainera basu ezagutu eskero, da etxien esaten bozu ze basotara zoi esan, eta poltsikuen mobile badaruzu, peligrua asko gutxizten da. Orduen honena, uste dut, perretxikotan basora juti bakarritala. Baina Iro, konpainian joateak ere izango du onuraren bat, ezta? Ba, nik ez dut ikusten onurarik, baina kaltie bai. Jaso, guk familian goiz eder bat pasanei genuen, baina hemen denek bakarrik etorri nahi dute onjotara. Hau arrakasta. Ara, Teresita bakarrik, baina bi saskirekin. Eta kepa saskiri gabe, baina ontxori gabe? Kepa, zer dara mazu hor? Mi sorpresa txiki bat. Bere erakutsi? Ira. Ontxoak noski. Eta saskia? Amak lapurtu aldizu. Zesto utzi dauketa orgoian. Eta zergatik utzi duzu ba? Nola dauketen ja beti onjoz. Pisatzen du ja 5 kilo. Eta eskuten ez ibiltzeko hori, ikin du eskin batuzten utzi hori zaria. Eta gero joaten gara hola. Eta boltsa ezateatzeko, hemin sartzen duzu eta guain zarien ikin dut oztu. Bueno, ala bada usten dizugu. Badakizu Irok beti esaten duela saskian eraman behar direla esporak botatzeko. Bai, guain botako ditu. Rekursu txikian auken, ez nauken besterik. Eskuten ezin itun ekarri. Ba, eskura daukasunarekin, ezta? Hori da. Ailegatu nahiz atorren ekartzia ere bai, kenduta ekartzia. Izango zenituen bai ontxopila? Bani, areñun joan nintzen, semean niki handi betegaz, ibil nintzen baserrien egunean beharrakiten, eta joan nintzen berezire. Eta berezien topo noa zenean onjoak, noa zan itxikoan naukelako otzararik edo plastikorik, hartu noa zan nikien, eta inoz tokoia eta askotxo. Ez perretxikoak edo beste goze bat. Eukin ez da nikieken dute sujetadarutzean ez zera joatea be. Eta areinun ekarri noa zan, hainbet ekarri noa zan olantxi kepakeroan doitu ze moduen. Oin, kepakeroan dau zolan,
Otzarea beterik gokin duelako nik eze, Jersamangan, kau erdi, Honan txegite zuen lehenago. Bide, untxo, honepa bardin. Horra zeman gara. Bete horra mangak, honan txeg gertu zuen. Perretxiko, lehenago beti golantxe. Lehenago beti golantxe, jersamangan. Beti. Tira, pabik prenda kentzen jarraitu aurretik, artzakera bueltatuko gara. Arrautzak, lehena ipatu ditugun arrautzak. Hemen ikusten ditugu batzuk, ja aurrez eginak, eta ikusuko zu, zeren errez. Hoi gizango libre antxian ibiltzeian oiuek, ezta? Bai, beti, hoi beti. Aldia do, Bakiozenek erregalatzizkan maiz? Zein? Karrosek. Arkina, no? Bai! Arrautza beti ona izitea, sartagin pixkat pasatzea, golpe pixkat eman. Golpe bat, ze hitz politia da noi. Golpe bat eman. Hau sartai batekin egiten da oso. Usto gehiago netzako, gu kulturatzako, gehiago baten dio. Zoi bai arrautzak, bai? Panekin bai arginenok olioak eta bazkala eta... Beak, bai, galarreta junta, sarrerako bai, ze arrauz batzuk errealatu eta... Ojo, Mari, eta perretxokoen artean, hobena boletuza da, o... Bueno, nik usan ez da kasko, hau, boletuz, o... Xixak? Ez, gehiago, nahi, kibelurdinak. Amigo, beste txapel berde hori daukan kibelurdinak, hori goxu izatea bai. Zuzea, hemengo jatetxako 3. generazioa. Elena laugarrena, zure alaba. Bueno, nire aitzak, bai. Nire aitzonak. Bai, zure aitzonak, zertzekan, merenderoa? Etxea inzon. Beak intzun? Bai. Igotxeru altzen? Bai, alegia, beak jarri zuen hemen jatetxia? Daran artean, itzen zan urdun. Ba, karo, bai. Eta, bueno, gero, hemen bizizien nire osabak eta danak, eta gero beran, jarri zon merenderoak. Merenderoa. Goea pixkanaka patera bukatzen, Goatu, ataungo ontxo beltza. Hori be. Arrautza, zebolinoa. Tipulina. Tipuliniska. Txerriankak. Arrautza gainean. Bildengo dugu honekin. Pikillokin indako... Pikillo piperrakin indako ez da nola hitzei. Ez agarpe gehiatzea, armatatza izan. Gustu gine, baki piparra beti gustua. Zer hona dan piparra? Otako brillo pixka gainetik hartu ezan, pixkat igurtziko dugu. Hau zer da, tomatia? Hau piparra, jasen dugu piparra. Fly me to the moon, let me play. Almendrak jarritugu. Almendrak. Pero zuri gustatzen zaizun entxaladoi jarriko ditugu. Ez, nei gustatzen zait tarteka, baina... Eta hemen, kalabaza zati hauek, pelotatxo hauek, aurretik pasaitxugula olioan. Kalabazako etxian izate txegu bai, tarteka bai, kalabaza jasatzen txegu bai. Eta olio pixka botaina dizu, jo, Mari? Bai. Eske pixka tegoran. Horrek brillu ematei, ez da? Yes! Erra! Vale? Bueno. Huevo espacial con... ¿Espacial? Bai. Adiós, baina orduan zer... Hombre, bakik. ¿Del espacio? Bai, bueno, izena, motel. ¿Huevo espacial? Un txokin. Joder. Espazioa zer dan, Zemat urte behar dia hemendik Marteaino juteko, Noi egitea otea. Nik etxekiat. Ez da egitea izango. Beste enboarea guteko. Bai. Hoi, joder, hola izin behar da. Hoi da urrengoa, Juan Mari. Velocidad de la luz, Hoi izangoa urrengo pausua. Juan Mari Arzak hace un huevo en Marte. Marte, bai. Nik ikusiko nuke. Bueno, probatuko alde boi. Baldo probatzeiko. Bueno, aurrena hau zin behar dia. Hau zi? Konjo gorringoa dana zabaltukoa. Bueno, gero tortilla betzela, Hau kuajatukoa pixkat, ezta? Bero puntxua daka. Hauide, eta guai, jan. A ver. Ze? Me cago en la leche. Buah, Juan Mari. Konak. Gaskota, segi, hola. Ire bai, Bai, zaietuko, Bueno. Jode, arki hau, Bai, bastante, bai. Krigasko. Venga. Adio. Agur, Jonak.
denak. Ai, zenbat ikasi behar dugun Juan Mari Arzak bezalako maixuen gandik. Mendaurren ere maixu bikainak izan dituzte Oianek eta Matinek. Venga, jazte, ja kotxe egatzen nahi gara eta. Animo, animo. Bueno, badirudi nahiko bildu dutela. Familia, gaurko zamaituta, ondo joan da? Bueno, ez da horren azkide iban. Ongi, ez bino. Inaxo, eta izuela ongi joan. Zuek etzarete edo zerrekin konformatzen, eh? Pixko bat bildu dugu. Bakasu hontan, pixka bat ez mucho. Bihargo izin berriz. Bihargo izan berriz? Teresita neka ezinak zarete, eh? Normalean gaur baino gehiago biltzen duzu, ezta? A ber, egun askotan gutxigo eta hola ongi dago, oso polita dago, Eta orain guzti honekin ze egiten duzue? Denak ez dituzue jango, ezta? Iken dugu segiden konserva eta kongeladorin sartu. Ai, hori gustora ikusiko nukenik. Bale, erakutsiko, nola egiten dugu. Oian, guazen etxera? Bai. Venga, familia, guazen! Hala, pues. Guazen. Venga, Mati. Bueno, a ber, azaldu ze egiten duzuen behin etxera helduta. Gule bizko, ez digun hasten ez baratxuria, ez gatza, ez deus ere bakarra oliu patzen dugu zartarin, eta egiten dugu pixko-pixkot, atetzen dugu eta gero sartzen dugu albazion. Albazion? Hau profesionalak. A ber, nahi duzu erakustia? Bai, noski. Hola, sartzen dire. Bito, hau, boltsa hau, egiten dugu. Honek guainek entzendioa aizia dena, eta konserbatzen da bazion. Horrelako zenbat dauzkazu kongeladorean? Bakarren bat badago betiro. Bakarren bat, eta dozena bat ere bai. Bueno, mutilak, gaur afaltzeko orduan zuek bildutako ontxoak, ezta? Ez zigu gustatzen. Bueno, ja, baina gaur salbuespena egingo duzu, ezta? Ez. Jesus, kaska horra da ume hau, Aizue, familia, horren beste ondjo bilduta gero, niri emango diazue bakarren bat, ezta? Zuri, bueno, bakarren bat, bai, zuretako, ena iztikizmikisa, Bat nahi kuzu bai, zu... Bakarra? Hau denandako, Jode, hau ilusioa, hola guztua ematen du. Mila esker, familia. Zeri. Eta hurrengora arte... Torri bino ez onjo bila, Zertara ba? Guk onjoek saskiek emanen hola betiak. Bueno. Gure tokiak ja ikusi duzu eta kuidao. Bale, ena izuen territoriora berriro ere bueltatuko. Ez bakarrik eta ez da familian ere. Familiarekin perretxikoetara joatea gauza eharra da. Osasungarria, divertigarria, erlaxagarria, baina benetan erlaxatu nahi bali mazue, inkaso. Hartu seme-alabak eta eaman aiton eta amonan etxea. Eta gero, segi bainu etxe har batea. Hale, osasuna! Kako je lako voljeti dok mi nisi došla ti.